Elorrioko jai bat da, urtero egiten da urriko lehen igandean, bertan konpainia bakarrak hartzen du parte, herriko 15 gazteek eta kapitain batek osatua, eta horiek herrian zehar desfilatzen dute txistu eta danboinaren soinuaren kapitainaren agindupean, beti ibilbide bera eginez, errebonbilloak jantzi espezifiko bat daramate, adarbiko kapela buruan, papairla zuri lepotik behera eta eskopeta eskuetan. Errebonbilloak bi zatitan banatuta daude. Lehenengoa goizeko 5:00 hasten da. Elorriotik desfilatu egiten dute eta 12 tiro bota egiten dituzte. Beti leku berdinetan. Lehenengo biak plazan, bat elizari begira eta bestea udaletxeari begira. Urarkan, Santa Anan, Elizburun, Kurutziagan, Txanberin, Berriotxoan, beste bi plazan berriro ere eta alkatearen etxean. Bigarren zatia arratsaldean izaten da. Elorriotik zehar desfilatu egiten dute. Desfile hau Arrosarioko Ama Birjinaren prozesioarekin lotuta dago. Plazara iristean bi dantza egiten dituzte. Lehenengo aurresku bat. Eta azkenik soka dantza. Horretarako parte hartzen ari den errebonbilo bakoitzak plazako edonor aukeratu egiten du berarekin dantza egiteko. Mila 1979an lehenengo aldiz hasi ziren aginduak euskaraz esaten, eta ordutik horrela jarraitu dute. Elorrion, errebonbiloen omenaldian, errebonbilo baten estatua bat dago. Estatuak errebonbilo gizonezko bat irudikatzen du, formatuta eta tiro egiteko gertu. Inauguratu zenetik, Elorriko gunetik fotografigatuetanako bat bihurtu da. 2003 arte gizone bakarrik parte hartzen zuten errebonbiloetan, baina urte hartan bi emakume parte hartu zuten, Saioa Gomez eta Nekane Guridi. Hortik aurrera hainbat emakume parte hartu dute errebonbiloetan. Ez dakigu errebonbila nondik datozen, baina 3 teoria desberdin daude. Elezarrak dio 1571an Amandarroa anaiak Lepantoko gudutik bueltan zetozela. Ikusita eurak ailegatzerakoan Elorrion Arrosarioko Ama Birjinaren prozesioa egiten ari zirela, eskertzeko agur tiro egin zuten, herrira ondo itzuri izanagatik. Eta hortik aurrera errebonbiloak urtero egin ziren, orduko gertaera hura gogoratzeko. Bada beste bertsio bat, antzekoa, eta horren arabera, Lepantotik zetozen soldadu elorriarrak, Kanpazar menditik behera zetozen. Euren jaioterria ikusterakoan, agur tiroak jaurti zituzten. Pozak eraginda eta herritarrei abizatzeko asmoz. Hamaseigarren mendetik eta 17. mendearen zati batean, Elorrion bi arma erakusketa egin ziren. Gizarte mailaren arabera banatuta zeuden. Bata, noble edo dirudunak zirenentzako, eta bestea, gainerako herritarrentzako. Auzotar guztiak herriko plazan bildu egiten ziren eta haiekin batera haien armak eramaten zituzten. Arma hauek kontatu eta erakutsi egiten zituzten.